Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu kobrantza zalantzagarriko bezeroak zelan kudeatzen diren kontableki, bale? Gauza da, guk detektatzen dugun unean, bezero batek ordaintzeko zailtasunak izango dituela, guk kontabilitatean zuhurtasun printzipioa jarraituta egin behar dugula korrekzio batzu, bale? Ze azkenean guia susmatzen baldin badugu edo baldin badakigu bezero batek ez digula ordainduko, gure balantzea eguneratu beharko dugu, bai. Bale. Orduan, kobrantza zalantzarreko bezeroak ditugunean, bai? Bi aukera ditugu, bai? Aukera bat da zenbatezpen orokorra egitea eta beste bat sistema individualizatua. Zenbatezpen orokorreak ze esan nahi du? Gutxi gora bera enpresak daukanen esperientza oinarritzat hartuta, esatea, urtean, demagun euneko bia, euneko bia ez duela kobratzen. Borduan egingo dugu, idazpen batzuk euneko bi hori kontutan izan da, bale? Eta sistema individualizatuan, izango litzateke ja, bezero jakin batengatik egiten dugun korrekzioa edo, bai? Eta hori, idazpenetan ikusiko dugu. Bale. Zenbatezpen orokorra demagun, bale? Ikusiko dugu bi adibideekin, nahiko errez ikusten da. Bale. Esan dizu, eta hau da, pixkat, enpresak daukan esperientziaren arabera, estimatzen du, kantitate bat ez duela kobratuko. Orduan zer egin behar du kontableki enpresa horrek. Kasunetan, badukagu Gamersa enpresa, 2008ko ikitelein amaieran, kalkulatu du 2008 urtean, bezeroen eta sordunen saldoetan kobrezinen arriskua 2.000 euroko izango dela. Kasunetan 2.000 euro. Estimatu ditu ez ditula kobratuko. Orduan, lehen da bizeko gauz egin behar duguna da, galera hori isladatu. Guk aurrikusten baldin badugu 2.000 euro horiek ez ditugula kobratuko, egin behar dugun idazpena hau litzateke, 684 kontua zorraldean sortuko da, gastu bat bezala, eta hartzeko aldean 480 kontua. Hori da, guk hori uste dugulako gertatuko dela 2025 urtean. Orduan, idazpen hau egingo litzateke 2024ko abenduaren 31ean. Orain, heltzen da 2025 eta gertatzen dena da, enpresa bat 1.800 euro zor zizkionak, ez diola ja ordainduko, geratu delako, kaudimen gabe deklaratu delako. Baina hau ja badakigu ja ziurra dela 1.800 euro horiek. Orduan, berriz ere, zuhurtasun printzipioa jarraituz, egingo duguna izango da, lehendabizi, 650 merkataritzuk ditu kobrezinen galerak, hau gastu bezala isladatu 1.800 hauek, eta bezeroen kontua gutxituko da hartzeko aldean, 1.800. Honekin erreflejatzen duguna da 1.800 euroko galera hori. Baina noski, ze gertatzen da aurretik genuen idazpen honekin. 2025ean, hau gertatu denean, egin beharko duguna da, hau gertatu denez, 2025ko urte bukaeran eman beharko zaio buelta azerako estimazio honi. Hau azkenean da gure estimazio bat, ez da zerbait erreala. Orduan, egin genuen estimazio bat 24ko abenduan, 25ean gertatu da galera erreal bat, isladatu duguna, orduan, 24ko estimazio honi buelta eman behar zaio, Orduan, nola egin zaio buelta, 480 kontua zorraldera eramatzen dugu, orduan, kontu hau saldatuta geratuko da, eta beste aldean,
erabiltzen dugu 6,84 beharrean 7,84. Azkenean, konpentsatzen dugu galera bat irabazi batekin, bai? Eta orduan efektua neutro geratuko litzateke, bai? Berriz ere zer gertatzen da, 25 urte amaieran hau ematen dugu baja, bai? Baina hurrengo urterako berriz ere beste aurrikuspen bat izango du enpresak. Kasu honetan aurrikusten du 1.500 eurotako galera bat izango duela edo ez dituela kobratuko 1.500 euro horiek. Orduan egiten du hasieran ikusi dugun asiento berdina, bale? Baina hori izango litzateke 2025ko abenduan egiten duguna. 2026ra begira, bai? Eta gero 26an ikusiko dugu benetan galera hori zenbatekoa den, orduan idazpen honi eman beharko digu buelta, bale? Baina, bueno, berez, hemen bukatuko litzateke kobrezinen kudeaketa. Hau da berriz beste ziklo baten hasiera, bai? Bale, hau izango litzateke zenbatezpen orokorrari dagokionez. Sistema individualizatuan beste konotazio txiki batzu daude, bale? Begiratu, adibateoekin hobeto ikusten da. Maiatzaren hasieran Gamers enpresak aurreikusi du 1.400 euroko saldoa duen bezero batek zailtasun handiak izango ditula bere zorrari aurre egiteko. Bale, orduan, bezeroak kontua 1.400 eurogatik hartzeko aldean sortuko dugu eta sortuko den kontua da 456 kobrantza zalantzagarriko bezeroak, bale? Kobrantza zalantzagarrikoa dira, zalantza dukagunak. Orain ikusiko dugu ze gertatzen den, edo ordaintzen diguten, edo ez diguten ordaintzen, edo zati bat ordaintzen duten, bale? Orduan, guia eman dugu 1.400 euroiek zalantzagarri bezala. Orduan, aurreko kasuan egiten genuen berdina egin behar dugu, bale? Galeretara, gastu bat bezala edo, galera bat bezala isladatu beharko genuke, bai? Bale, orain, ze egoeratan gaude? Baliteke bezeroak zorra oso ordaintzen duela, bale? Ze gertatuko litzateke? 456 kontua baja emango genukela hartzeko aldean, eta zorrori kobratu dugu banku bidez. Perfecto. Claro, hau egiten dugu momentuan, aurreko galera hau konpentsatu behar dugu, bale? Aurreko kasuan bezala, horretarako, 6,84 kontu beharrean, irabiliko genuke 7,84, bai? Punto, bale. Beste adibide bat. Bezeroak zorraren zati bat ordaintzen du, bale? Adibidez 900 euro, bale? Bueno, guk berdin 456 kontu hau baja emango dugu hartzeko aldean, bai? Eta kobratu dugu 900, orduan 900 bankuetara eramango dugu. Eta beste zatia ja erabat galdutzat emango dugu, bale? Orduan 650 ja kobrazinen galerak, bai? Hau ja badakigu 500 euro hauek ez ditugula kobratuko, bai? Orduan ematen ditugu galera ja erreal bezala. Eta berriz ere egin beharko genuke hasieran egin dugun balorazio edo korrekzio horren itzulera, bale? Balio zuzenketaren itzulera. Aurretik egin baldin badugu, noski, hemen, egin dugun hasieran balio zuzenketa bat, baina benetakoa edo errealitatea iristen denean, guk hori balio zuzenketa horri buelta eman behar diogu hemen, bale? Eta hirugarren adibidea izango da, zorra osoa kobrezina izatea. Bueno, orduan, errezagoa, azkenean, 456 eramango dugu, ja, 650 kontu ora, hemen ja, onartzen dugu, lehen zalantzagarria zena, ja, benetan ez dugula kobratuko, bale? Orduan, ja, guzti ematen dugu galdutzat. Eta berriz ere, egiten dugu balio zuzenketaren itzulera, bai? Aurreko asiento hori, konpentsatzeko. Ze guia hemen ja sartu dugu gastua, bale? Eta bestela bikoizten ibiliko ginateke. Horregatik hemen ematen diogu balio zuzenketari
buelta, bai? Bale, eta hori izango litzateke, bai? Edozen gauzarekin, bakizue. Ale, gero arte.